Kaixo, ongetorri jakindunera. Gaurko bideoan notazio zientifikoa erabilita zelan egiten diren batuketak eta kenketak ikusiko dugu. Egin behar dugun lehenengo gauza berreturak moedatzea da, bai? Berretzaileak berdinak izateko. Ondoren eragiketak egingo ditugu eta azkenik ikusiko dugu ea gure emaitza notazio zientifikoan idatzita dagoen edo ez. Bale? Pausuz pausu joango gara. Lehenengo adibidea. 5,3 bider 10 ber 12, ken 3 bider 10 ber 11. Bueno, lehenik eta behin beraz berreturak moedatzea. 10 ber 12, 10 ber 11 batean bihurtu dezakegu edo ederantziz. Ni 10 ber 12, 10 ber 11 batean bihurtuko dut, bai? Eta horretarako zer egin behar dugu? 10 ber 12 zati 10, 10 ber 11 da, ezta? Beraz, berretura zatitzen dugunez, 5,3 biderkatu beharko dugu, bai? Beraz, zelan gerituko ditzateke lehenengo zenbaki hau? 5,3 bider 10, 53 bider 10 ber 12 zatitu egin dugu, beraz, 10 ber 11, bai? Moedaketa egin da. Eta orain, gainontzekoa kopiatu. Ken 3 bider 10 ber 11. Bigarren pausua, eragiketak egin. 53 ken 3 eta orain berretura kopiatzen dugu, bai? 53 ken 3, 50 bider 10 ber 11. Orain, egiaztatu behar dugu ea notazio zientifikoan idatzita dagoen. Gogoratzen duzuenez, notazio zientifikoan unitateak geneukan, gero koma bat, eta ondoren zenbaki dezimalak, gero bider, berrekizun 10 duen berretura eta bere berretzailea, bai? Hemen zer ikusten dugu? 10ekoak ere baditugula. Beraz, hau zelan moldatuko dugu? Zati 10, bai? Beraz, hau 50 zati 10 egiten badugu, 10 hori hemen jarri beharko dugu biderkatzen, ezta? Beraz, 5 bider 10 ber 12. Hau izango ditzateke eragiketa honen emaitza, notazio zientifikoan idatzita. Beste bat. Kasu honetan be, lehenengo berretura moedatuko dut, bai? 10 ber minus 5 hau, 10 ber minus 6 batean bihurtzeko. Zer egin dugu 10 ber minus 5 bat 10 ber minus 6 batean bihurtzeko? Aurrekoan bezala, zati 10. Berretura zati 10 egin badugu, 3 bider 10. Bai? Beraz, adierazpen hori moedatuta, 3 bider 10, 30 bider 10 ber minus 6. Gehi, 8,2 bider 10 minus 6. Aurrekoan bezala, orain batuketa egiten dugu. Berretura kopiatuz, eta 38,2 bider 10 ber minus 6. Adierazpen hau
idazkera edo notazio zientifikoan egoteko, koma hemen egon beharko ditzateke, ezta? Beraz, zer egin behar diogu zenbaki honi 3,82 izateko? Zatitu, ezta? Zati 10. Beraz, zer sartuko dugu edo zer egingo diogu berreturari biderkatu. Beraz, 3,82 bider 10 ber minus 5. Beste adibide bat. Kasu honetan, 10 minus bederatzia, 10 ber minus bederatzia, 10 ber minus 8 batean bihurtzeko zer egin behar dugu. Kasu honetan biderkatu, ezta? Bider 10. Beraz, 6 zatitu egin beharko dugu. Zelan gai ditzen zaigu hori? 6 zati 10, 0,6. Eta 10 ber minus bederatzi bider 10, 10 ber minus 8. Ken, 5 bider 10 ber minus 8. Orain eragiketak egingo ditugu, 0,6 ken 5 bider 10 ber minus 8 minus 10,10 bider 10 ber minus 8. Kasu honetan, zenbaki bakarra daukagu komoaren aurrean, beraz, notazio zientifikoan badau idatzeta eta hoetan utzi dezakegu. Azkenengo adibidea. Zer egin behar diogu berretura honi, 10 ber 10 batean bihurtzeko. Biderkatu behar dugu bider 100, bai? Eta zer da 100? 10 ber 2, ezta? Beraz, 10 ber 8 biderkatzen badugu, 7,2 zatitu beharko dugu, zati 100, bai? 100gatik zatitu beharko dugu. Beraz, 7,2 zati 100, 0,0 zazpigi, bai? Bia ediz mugitzen dugu, koma. Bider 10 ber 10 gehi 1,5 bider 10 ber 10. Orain eragiketak egingo ditugu, 0,0 72 gehi 1,5 bider 10 ber 10. 1,5 zazpi bider 10 ber 10. Kasu honetan be, zenbaki bakarra komaren aurrean berreketa be ondo idatzita, beraz, gure emaitza hau izango ditzateke notazio zientifikoan adierazita. Hau izan da guztia. Gogoratu, bai web orrialdean, bai YouTubeen jarraitu jakindun.